irakasteko, ikasteko beste era bat lantzea. Non jaztegiran bakarrikan ezagupen edo kompetentzi teknikoak lantzen bakarrik, baizik eta gaur egun enpresak eskatzen dizkigun beste kompetentzi transversal batzuk, beste gaitasun transversal batzuk. Ba, sormena dela, taldean lan egitea, arazoak konpontzen jakitea, iniziatiba izatea, eta tikak lantzea, hizkuntzak lantzea, hoi edenak lantzen dira proiektu honetan. Metodologia honek ekartzen duena aldaketa sakon bat. Bai, irakaslegoen rola erabat aldatzen da. Zergaitikan ja ez dauka moduluak bakarrikan, ez dauka klase sortzetik 10:00 eta gero 12:00 ordu bitara, baizik eta hemen lan egiten da erronkaka edo proiektoka. Eta proiektu horretan tokatzen zuenan egon behar dezu. Eta beti garantizatzen dugu, gela horretan egon dira bi irakasle. Ez du bakarrikan rola irakaslena aldatzen, baizik eta metodologia berri hauek eskatzen dutena da arkitektura gelana erabat aldatzea. Eta egokitzea garai berrietara, gela flexibleok imar dira askoze, askoze intermodalitatea bultzatu behar da, taldean lan egin behar dute, beha bilatu dute informazioa, tika landu behar dituzte, eta orduan erabat aldatu behar da gelaren kompozizioa. Metodologia hauekin hasi ginen orain dela urte batzuk, eta kontuatu ginen ez dugula nahikoa gela normalakin lan egitea. Bere maila, bere aulkia, bere proiektuarekin bakarrik ez da nahikoa. Orduan, aldatuko da konklusio batea, aldatu egin behar dugula gelaren kompozizioa. Eta ja, aurten erabaki genuen gela hau martxan jartzea. Horregatik genia gaur egunenia martxan daukagu, eta ikasleak oso gustora daude metodologia berri hauekin. Alde batetik zailburuetzak, lanbiziketako zailburuetzak bultzatu proiektu hasieratik, eta baita ere Tolosaldea garatzenek, Tolosaldea saretzen proiektuen bitartez, diru laguntza bat eman digu, aurkeztugun lago proiektu bat, etorkizuneko proiektua delako. Baita ere egon dira hainbat ikastetako zuzendari, enpresako gerenteak eta arduradunak, instituziokoak eta hainbat irakasle ere bai. Ikastetxean ia ekainan erabaki genuen 9 ziklo formatiboetan, ikastetxe honek ematen du 11 ziklo formatibo, 11 ziklo formatiboetatik 9 ziklo formatiboetan ja metodologia implantatzea. Horrek ze ekartzen du? Irakaslegoaren konpromisoa izugarria izan dela. Horrek ez dugu zuzendaritza erabaki ze ziklo sartuko dira, baizik eta irakasleak izan dira zikloak sartuko dituenak. Honek ze ekarriko du etorkizunen pues askoz langile askoz hobeto formatuak izatea, kompetentzi askoz hobeak izatea eta pues ekonomikoki Tolosaldean influentzia izango du etorkizunean, lortuko dugulako enpresa askoz kompetitiboak izatea eta langile askoz hobeto formatuak, persona bezala formatuak.